Banitxako etxea ogarra da. Leku bet non bizimoduen inguruen ikasi eta irakasten dozune. Banitxako okupazioa da bizimodua eraldatzen dauen mugimendu bat, sistemaren kontra borroka egiteko indarrak ematen doztena. Eta nire bizitzan zehar asko lagundu dozte, tare hau lortzea, eta asko maite dudan mugimendua da. Beldurra kendu doztena, aurrera erateko mugimendu asko nire bizitza eremuan. Mugimenduari esker ikasi dodana da komunitatea lortzea, lantzea eta erantzukizuna aukitzea beste pertsonekin eta kolektiboki indarra lortzea mundu berri bat lortzeko.